eta kompetentzia librea hitz egiten dute lapurtzen duen, familiak etxegabetzen eta langileak erailtzen dituen kapitalismoari erreferentzia egiteko. Haien eskubideen defentsan barrikadak altxatzen dituztenei violento deitzen dieten bitartean. Kontakizun faltsua eraiki nahi dute gure etorkizuna baldintzatzeko. Fasismoari aurpegia garbitzen diote eta gudariak terrorista bihurtu nahi dituzte borroka egiteko eskubideari uko egin diezaiogun. Inolaz ere ez dugu horrelakorik onartuko. Otzan nahi gaituzte, despolitizatuta, eredu politikorik gabe. Baina Euskal Herrian borroka eredu ezin hobeak ditugu, eta horiek gure herriaren askatasunaren aldeko gudaria dira. Haietaz harro gaude, eta ari horretatik tiraka jarri nahi ditugu etorkizuneko borroka guztien oinarriak. Hemen, boteretsuen aurrean makurtzenen ez den herri duin bat badago. Hemen, bere militante eskuzabalenen jarrera desinteresatua dela eta hamarkadetan zehar mundu osoarentzako borroka eredua izan den herri bat badago. Hemen, bere seme-alaba baliotsuenei santaia egin diezaieten utziko ez duen herri bat badago. Hemen, nondik datorren ahazten ez duen eta nora nahi duen argi daukan herri bat badago. Borrokaren bitartez bere helburuak lor ditzakeela dakiena, baina borrokarik gabe desagertzera kondenatuta dagoena. Zentzu horretan, mezu argia helarazi nahi diegu Euskal Herriaren etsaiei. Ez esan barriro Euskal Nazio askapenerako mugimendua dela bere errepresaliatuen egoeraren erruduna. Izatekotan, gurekin borroka konpartitu dutenen gaineko zor saiestezina da daukaguna. Baina zuek, Euskal Jauntxook, zuek, frankismoaren eta ekiz jaunaren oinordekoak, zuek, frantziar jakobinoak, zuek, zarete herri honen historia politiko hurbilenean eragindako sufrimendu osoaren errudun bakarrak. Bukatzeko, gogora ekarri nahi dugu amnistia dela herri honei benetako bakea ekar diezaiokeen alternatiba integral bakarra.
errepresaliatu politiko guztien askatasunarekin batera zapalkuntza nazionala eta sozialaren bukaera ekarriko duena. Askatasunaren alde dena eman zutelako, Euskal Herria eta Euskal Langileria borrokan eta tinko mantendu dituztelako, gudariak direlako amnistia osoa.